egin zen da, hemen osinaldeko behorkide burutzean, biderik eskatu duen gaimena, horretik eta batetik, lorrak ataratzeko ez da. Orduan, teknikarizek aztertzen dituzte, irizpide teknikoen arabera baloratzen dituzte, eta ematen dituzte baimenak, irizpide teknikoen araberako baldintzekin pinu horretateko, eta kasu honetan erredomitotenen horrak bitxeko, edo osinalden, bide-bidi, horretik eta bateko lurrak ateratzeko. Orduan, edo zein espediente ikusi nahi badozu, edo, baditu, hemen egin zan eskuragarri daukosuz, eta hori ikusi niko letateke, gure momentunetan ez dago guan, lau idatzi dauko kasenik erantzun gabe, baina, dozein momentutan egin ditara etorri, eta esperientzia ikusteko eskatasun guztitza dago zu, eta